Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur gozaltzeko, kafea eta gofreak gaur martxoak 25 gofrearen mundu eguna da. Ezagutzen ez dutenentzat gofreak gaieta karraskari moduko bada. Belgikakoa jatorriz, gari irinez eta arrautzez egindako masarekin egina. Eta gofrera izeneko bi molde edo xafla beroren artean sukaldatzen dena. Eta zergatik ospatzen dugu gaur, bada, Suedian martxoaren 25 Barfrudagen eguna da, gure damaren eguna edo ama virginaren eguna. Eta hitz hori azkar esaten baduzu Barfrudagen, badirudi, Barfrudagen esaten. Berriro? Oia, Barfrudagen. Vale. Badirudi ari zarela Barfrudagen esaten. Eta zer esan nahi du Barfrudagenek? Gofrearen eguna. Jatorri bitxia, zalantzari gabe behintzat. Puedo hablar de cosas que no dicen nada. Mente en blanco, mente en calma. Llora mi alma en esta noche y no sé por qué. Nadie se salva y tengo que lavar otra mancha negra más en mi historial. Cantando historias sin final. Nada mal, mucho mejor de lo esperado. Te tomo el recado, el feo, el bueno y el malo. Lanzamiento al palo, palo que me queda. Quédate conmigo. Ez da gozo bati eskainitako egun bakarra. Larun batean, oian beltza pastelaren eguna ospatuko dute Alemanian. Badengo sukaldaritzako opil tipikoa da, eta Alemaniako gastronomiako gozoki berezienetako bat. Kirtxetan txertatutako eta esne gainarekin eta gereziekin tartekatutako txokolate bizkotxoaren zenbait geruzaz osatuta dago, eta xantilli kremaz, txokolate txirbilez eta gereziz estalita. Eta greba eguna zenez ez genuen ospatu, baina pasaren asteartean gazta tartaren mundu eguna izan zen. Azken urtetan, turistifikazio masiboaren adibide honena bihurtu da Basque Cheesecake delako hau. Esango nuke. Zertan frogatu nire laztanak pres badaukazu tarta gaztana. Zertan frogatu nire laztanak pres badaukazu tarta gaztana. Zertan frogatu nire laztanak pres badaukazu tarta gaztana. Zertan frogatu nire laztanak Pastel guzti hauek egiteko, barkatu, azukrea beharrezkoa izaten da eta begira gaurko egunez jaio zen Jacob Christoph Rath, Suitzan jaiotako fisikari eta industria zuzendaria izandakoa, beste jarduera profesional askoren artean, 1853an Dasizeko azukre fabrika baten zuzendari izan zen, Morabian. Eta bertan, prozesua bera eta beharrezko makineria asmatu zituen azukreko xkorrak sortzeko. Bera da, kubo formako azukretxoen sortzaia, patentea ere lortu zuen 1853an. Tamalez, Dasizen ezarritako fabrikak porrot egin zuen, eta Rath 1856an Bienara itzuli zen. Ekoizpena gelditu egin zen eta asmakizuna ahaztu egin zen. Azukrekuak arrakastaz masifikatu ziren 30 urte geroago beste prozesu bat erabiliz.
Badakizuen nork aipatzen duen azukrea hainbat abestitan? Elton John ondiak, gaur da bere urte betetze eguna gainera. Reginald Kenneth Dwight izenarekin jaio zen, baina Elton John bezala ezagutzen dugu Britaniar abeslari, piano jotzaile eta musikagilea. 50 urte baino gehiagoko ibilbidearekin 30 estudioko diskotik gora kaleratu ditu. 11 urte zituela, beka bati esker Royal Academy of Music erakunde ospetsuan sartu zen, baina 6 urte geroago utzi egin zuen rock musikan aritu nahi zuelako. Eta 2019an Rocketman filma egin zuen Dexter Fletcher zinema zuzendari ingelesak. Elton John abeslari eta musikagile ingelesaren bizitzan oinarrituta dago eta Rocketman abesti ezagunaren izenburutik hartzen du izena. I miss the earth so much, I miss my wife. It's lonely out in space on such a timeless flight. And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again to find I'm not the man they think I am at home. Oh no, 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 I'm a rocket man, burning out his fuse out here alone. Begira, hemen lotura bat, Elton Johnek 2018an IESaren kontzientziaziorako kontzertu bat antolatu zuen New Yorken, eta badakizuen nork abestu zuen ekitaldi hartan. Aretha Franklinek, are gehiago Franklinen azken kontzertua izan zen. Gospel, soul eta R&B estiloak landu zituen Aretha Franklinek sekulako arrakasta lortuz. 56 urtez aritu zen abesten 2017an erretiro hartzea erabaki zuen arte. 2018ko abuztuaren 16an pankreetako minbiziaren ondorioz hiltzen aipatutako kontzertutik oso gutxira. Apaiz Batista baten alaba izanik aitaren Elizako abesbatzan abestu zuen txikitatik. Elizan entzun zuen gospelak eragin handia izan zuen bere kantatzeko eran. Agian horregatik bere letra askotan aipamen erlijiosoak egiten ditu. Baina hemengo musikariak ere zoriondu beharko ditugu, gaur David Gonzalezen urtebetetze eguna da. Gonzalez basu jotzailea da. Ospetsua Berritxarrak taldean aritu zelako 2008tik 2019ra, Gorka Orbizurekin eta Galder Izagirrerekin batera. Horren aurretik lehendabizi E-Virus 79 taldean aritu zen eta ondoren PLT taldean 2002tik 2005era. 20 urteren ondoren taldeak Balakairean diska berria kaleratu zuen 2024an eta hainbat kontzertu mantzituzten. Baina talde gehiagorekin ere aritu da. 2017an sortutako Kobra taldean, Rafa Ruedarekin, Pekirekin, adibidez, Morgan taldearekin ere jo zuen, Fito Ifitipaldiz taldearekin egindako biraren barruan. Zindu, ta ikusi kanturik baduen, hor non baita ezkutuan. Behatzak bihurritu, ean hor baitek aztua duen, akorde minoren bat. Min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Katedral batekin, egalik gabe sortu ziren, abesti pusketekin. Eta Berritxarrak taldearen abestiek historiako gertakariak aipatzen dituztenez askotan, nik efemeride garrantzitsu bat aipatu nahi dut. Emakumearen nazioarteko eguna historikoki martxoaren 8an ospatzen dugun arren,
Mugimendu feministarentzat oso garrantzitsua delako martxoaren 25. 1911ko martxoaren 25ean New York hiriko Triangle Wasteko alkandora fabrikak su hartu zuen. New Yorkeko historian hildako gehien eragin dituen industria hondamendia izan da. 156 pertsona hil ziren eta 70 zauritu. Biktima gehienak ekialdeko Europako eta Italiako 14 eta 23 urte bitarteko emakume etorkinak ziren. Biktima zaharrenak 48 urte ziren eta gazteenak 14. Agora comezo eu e viva meu atrevimento. E que me queira escoitar e que poña o oído moi perto. E que me queira escoitar e que poña o oído moi perto. Plaza gureak dira bera zabaldu begiak. Batu ditu herriak muinerak trikitiak. Batu ditu herriak muinerak trikitiak. Sarraskiaren ardura ordea ez zuen suak izan, enpresaren jabeek baizik, langileentzat ezinezkoa izan zen fabrikatik ateratzea, arduradunek eskaileretako ate guztiak itxi baitzituzten. Batzuek diote lapurreta saiesteko, besteek berriz emakumeak lanordu gehiago egitera derrigortzeko. Esaten dute suteak eragindako keak kolore morea zuela, alkandorei kolorea emateko erabiltzen zuten tintearen ondorioz. Horregatik da hain garrantzitsua morea. Tira, efemeride hori oroituz emango diogu hasiera gaurko saioari. Asteazkena da eta badakizue asteazkenetan musika izan ohi dela protagonista. Baina aurretik Euskal Lankidetza 2026 urtean eta orain zer izeneko topaketan parte hartu genuen atzo eta horren inguruan ariko gara. Malko taldea etorreko da elkarrizketa akustikoetara eta gartxotun sainek doinotatik aratago podcastaren atal berri bat prestatu du. Eta segituan korrikarekin bat egingo dugu Garazika Estaino lankidea, hortxe baita lasterketa buruan, nondik norako guztiak da xetasun guztiak, gaur ere gurekin elkar banatzeko. Entzuleok martxoak 25 ditu gaur eta asteazkena da ongi etorri guztiei, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon, bai. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, egunon? Egunon. Izketan ari zeizuena Buinigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1152 du, martxoak 25, goizak 10 eta 22 minutu eta gu, 3 urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Erori daia da lehen zuaitz ostoa, zer esan zer konta badauka. Entzuleok lehenago ere barkaidazu, lehenago ere erakutsi dizuegu Amaterraren Polaris lan hau, Pablo Zurutuzarekin duen kolaborazio zoragarri hau ere bai, baina datorren astean gurean izango dira, hemen bigarren kafean Amaterra atarrak, ez dakigu ze kantu egingo dituzten, baina guk Pablo Zurutuzarekin osatzen duten udazken hau oso gustoko dugu. Espada, hortxo zen diegu baietz.
Gaur datorren astean Amaterratarren txanda izango da, gaur Malko taldeko kideak izango ditugu gurekin, eta segituan hementsi izango ditugu, soinu proba giroan eta bar, baina aurrera egin aurretik guk maite dut gaur zertxo baite atzeratuko ditugu, eta bat egingo dugu segituan, korrikaren buruarekin, bertan daukagu eta gure lankide Garazi Castaño. Garazi, egunon? Badirudi galdu egin dugula Garazi Castaño. Bai, Garazi galdu zaitugu momentu batean, egia ingurura sartzen ari zaretela esaten ari zinen. Bueno, hortxe ari gara, giro guztia ere entzuten, eta Garazi Castañoren eskutik, bertan bizi izan dire momentu gogoangarri horiek bizitzen, duela gutxi Donostiako suhiltzaileekin ere izan zinen zu, Goiuri han alako. Bigarren kafeako lagunak dira, ja? Bai, dagoeneko, eta korrikarenak ere dakigunez, beraz, ederra hori gaur goizean bizi izan dena, ikusten ari gara, nolabait, estaldurare egonkortzen ari dela, eta Garazi Castaño hobetu entzun dezakegula, beraz, aprobetxatu egingo dugu, pixka batzu zukutzeko, Garazi, giroare pixka ari da nahasten, ez dakit irudietan behintzat aizea eta hotza somatzen dugu, ez dakitzuek ere nabaritzen ari zareten, pixkate, giro txarra datorrela egun hauetan, eta korrikak ere hori igaro beharko duela, ez? Ikusten ari gara lekukoak batak besteari eta besteak bati, kilometroak jan eta jan, jakin dugu atzo, norbaitek 5 euro pasazituela korrikaren baitan. TikToken ikusi dugu, iturri fidagarriena den. TikToki fidagarritasun guztia ematen diogu, ze erorikoen bilduma hori ere TikToken osatzen dute, eta... Kontu berdinean ikusi dut. Hori ba.
Bai, bai, bai. Haize freskoa, baina temperatura gora, bai gure ari gara ikusten, eta zu entzuten, orantxe lekuko aldaketa ere bertan, eta nola kale estuetan, hartu behar direnez, bestelako bideskak, espaloiak, eta bideak eskaintzen dituen txoko guztiak, behar bezala kabitualizateko, baina tira, Virgen del Carmen kalea gainezka ikusten ari gara, bertatik Donostian barrena garazi bidea zein izango duzu, ez dakite Dukeren Mandas ingurutik edo joango zareten, o zein den bulebarrerako bidea? Mozten ari zeigu seinale hori, aipatzen ari zen, gure lankide Garazi Kastaino, Donostiako bulebarrian, Jon Insausti, Donostiako alkateak, berriak esango dugu, duela hilabete gutxi kargua hartu zuelako, eneko goia nolabait ordezkatuz, Jon Insausti bera ere bertan ikusiko dugula, oraintxe ikusten ari gara, Virgen del Carmenen bira egin, eta poliki-poliki, hortxe, nolabait erreferentziak eginda, uzten ari dira Bukowski tabernalde batera, Donostiako kulturaren eta parrandaren egune izandako eta den espazio hori. Zuke referentzia horiek erabiltzen dituzu. Bai, nahi bauzu pixkat lasaiagoak, la farandula, ere hortxe pasako dute, mikroantzerkiaren beste txoko eder bat, eta tabakalera albo batean utzita, hortxe Duke de Mandas kaletik igaroko dira. Beste referentzia mota bat nahi duzu, Duke de Mandasen realak jokatzen zuen garai batean, atotxako zelaia, baina zuk hori igual ez duzu zagutu ere egingo, Juri. Ez, noski. Bai, antxe zegoen atotxako zelaia. Eta niri azuintza neretzat referentzia onena dena. Ze kale honetan badago arrandegi bat. Bai? Arrandegiak izena du egia. Benetan? Bai. Nuen... Egiako arrandegia delako. Ez nekien egia. Eta sekolako grazia egiten dit. Horren berri. Baina hortxe ikusten ari gara, tabakalera parean utzita bihurgunea, Garazi Kastainoarekin seinalea berreskuratzen dugu mezain pronto Garazi zerorreke hartu hitza, baina ikusten ari gara, aur mordoa, aurrak, kotxe zituan ere lehenengo posizioiek hartzen ari direla, eta... Ze politia den, petoa umea baino handigoa denean. Bai, Garazi aurrera ari ginen aipatzen, hortxe Dukeren Mandasen bihurgune hartu eta Donostian barrena jarraitzen duela korrikak.
nik ere ez dut antzematen. Bai, seinalan ikusten ari gara, baina... Garazi, aipatzen ari ginen, egiako auzotik barrena, hor ikusten ari gara hainbat kazetari ere, beren posizioak berreskuratzen eta furgonetara heltzen, baina egiako auzo aipatzen ari ginen, bueno, Nafarroako herriberako hainbat tokitan ere, bertakoek aitortzen dute, ez, korrikaren igarotze hori oso berezia dela, akaso arnasgune diren espazioetan baina bereziagoa, momentu horietan euskarak hartzen duelako berez ez duen hegemonia bat, alako lurraldeetan, hiriburuetan ere badaude, ez, bereziki, korrika gozatu eta dastatzen duten auzoak, eta esango nuke, egiako auzoak badela horrelako auzo bat, ez? Nolabait, etorkin, behargin, klase obreroaren auzo bihurtu zen, gerora gentrifikazioa bizi, baina era berean euskal kulturan eta euskal hizkuntzaren defentsan lan asko egin duen auzoa, ez? Eta uste dut badela nolabait azpimarratzekoa hori ere. Ados, bai. Garazi Kastaino osnorketa honekin agurtuko zaitugu, gozatu Donostiako igarotze hau eta korrikari geratzen zaiona, bihar berriz ere egingo dugu bat, baina gaur, pozez eta estaldurak luze xamar albidetu duelako, jaso ditugu zure osnarketak eta zure iruzkinak hortxe korrikaren burutik. Jarraitu gozatzen eta bihar arte, Garazi. Garazi Kastaino lankidea agurtu berri dugu entzuleok, eta oraintxe, goizeko 10:29 minutu dira, maite duten tarterako lekurik ez dugu izango momentuz, ze aurrera egin behar dugu, akaso boletinaren ostean hartuko dugu hortarako tartea. Azkar korrikarekin zer ikusia balin badauka ez? Bai. Nik asko maite dut kotillatzea zeinek erosi duen kilometroa. Tardon, ari nintzen hemen ikusten aplikazioan. Badaki zeinek erosi duen kilometroa? Zeinek. Indiokerrak eta nahiarak. Zituenek esan nuke dutela. Egunon gaztiak, ze ederra korrika orain txingo dugu oreretan lekukoa eraman eta guzti. Nahiarak eraman du. Goizeko 10:17 idatzi dugu Indiokerrek, momentu hortan oreretatik edo igarotzen ariko zen edo igarota, eta badagoneko lasterketa Donostiako kaleetan barrena. Nire maite duta da, badatozela oporrak korrika amaiera, zen martxa daraman hemen Gorka Santestebanek, Edita Brokosek ere, txipi-txapa, korrika aurrera, zelako emozioa, zirrara sortzen du eta zirrara ikusten ari gara korrikaren, buru horretan eta Garazi Kastainok ere transmititu digu emozio hori. Gartxotun zain letonari egin behar diogu tartea, doinuetatik garatago tartean murgilduko gara, eta bien bitartean, Malko taldeko lagunak ere soinu frogetan murgilduko ditugu, ondoren Eneko eta Xabi gurean izango ditugu, atzo ibili zirelako, Bilbo aldean eta aitortu dizuegu edo kontatu dizuegu,
nola Euskal Lankidetza 2026 urtean eta orain zer, izeneko topaketan parte hartu zutela, eta jakin nahi dugu nola ibili diren bertan. Baina orain txegartxotun zein letonarekin, utziko zaituztegu entzuleok. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa aski ezaguna den Nick Drake kantautorea izango da. Bere Pink Moon 1972ko album puskatik From the Morning izeneko kantua ekarri nahi izan dizuet. Lehenago ere programa honetan entzun dugu, Nick Drake izan ere oso figura garrantzizkoa izan zen, folk Britainiarrean, eta lehenago ere kontatu dizuet, baina esan gerora famatu egin den artista hoietako bat izan dela, hau da bere garaian kantuan aritu zenean, etzen ezaguna, etzuen gerora jaso duen errekonozimentu hori edo aitortza hori jaso, eta benetan artista interesgarria da ezagutzen ez duzunontzat. Kantua honek bere kantu gehienen antzera, esango nuke estruktura simple eta oso argitsu bat duela, eta ikusiko duzu, bere gitarra akustikoa jotzeko modu hori ere benetan berezia da, eta ahotsa ere suabea du, iaia belarrira hariko balitzaigu bezala. Esango nuke Nick Drakeen estiloa nahiko minimalista dela, eta ez duela beste munduko kapa edo beharrez duenik, eta oso sensibilitate handiko kantautorea iruditzen zait. Izugarri maite dut Nick Drake beste askok bezala, eta gaurkoan aste honetako lehen gomendio gisa ekarri nahi nizue. Beraz, hemen duzue From the Morning. Day one storm, and it was beautiful. Day one stone from the ground. Then the night she fell, and the air was beautiful. The night she fell all around. So look, see the days, the endless colored ways. Go play the game that you learned from the morning. And now we rise, and we are everywhere. From the ground, see she flies, she is everywhere. See she flies all around. So look, see the sights, the endless summer nights. Go play the game that you learned from the morning. Hortxentzun dugu Nick Drakeen From the Morning kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa Joanna Newsomen Sprout and the Bean
kantua da. The Milk Eyed Mender izeneko diskotik atera dut, 2004 urteko diskoa da, estreineko diskoa gainera, eta Joanna Newsomen gandik gehien gustatzen zaiana, naiz eta oso berezia den bere ahotsa da izan ere, ahotsa ez da ohikoa, benetan belarrira sartzen denean, ez dakit, deserosoa ere izan daiteken kantatzeko modua du, edo ahotsa du, baina niri izugarri ederra iruditzen zait, hain zuzen ere, ahots berezia delako esan, kantu honetan arpa dela instrumento nagusia, eta, poesiaz betetako letrak tartekatuz, esango nuke baduela experimentaletik kantu honek, eta Joanna Newsomek proposatzen digun musikak, baina ikusiko duzu melodia oso polita dela, delikatua, eta, espero ez dena, hori ere esango dizuet. Badu tradizionaletik, baina era berean esango nuke gaurkotasuna ere baduela bere soinuak, eta bi gauza horiek izugarri ondo nasten dituela. Beraz, ezagutzen ez duzunentzat, Joanna Newsomen Sprout and the Bean kantua da hurrengoa. I slept all day. running clear beneath the white throat and the hollow chatter of the talking of the tadpoles who know the outside. Should we go outside?
Hortzentzun dugu Joanna Newsomen Sprout and the Bean kantua. Aurrera goaz eta aste honetako 3. gomendio gisa, asteburua Gasteizen pasadudalako hain zuzen ere, bertako Izaki Gardenaken Azalak ezin hartu kantu puska ekarri dizuet. Ziurrenik askok ezagutuko duzue, baina ezagutzen ez baduzue, esan Jon Basaguren burutuen proiektua dela Izaki Gardenak, izugarri gustatzen zait niri talde hau, eta beraien proposamenak rock alternatibo edo pop rock alternatibo hori izugarrizko sentsibilitatea duten hitzekin tartekatzen du, eta Azalak ezin hartu honi kariño berezia diot, beti bezala indarrez inguratuta ahotsak eta Jonen pentsamenduak barrura begira jartzen duelako entzulea, ezta? Esan gerora ere disko oso onak kaleratu dituela talde honek, baina ez dakit, Azalak ezin hartu honinik kariño berezia diot, eta asteburua beraien hirian pasadu dala aprobetxatuz, gaurkoan aste honetako 3. gomendio gisa ekarri nahi nizuen. Hauxe da beraz, Izaki Gardenaken Azalak ezin hartu. Norbaiti entzun dio beldurri razionala dela irudimenaren ordaina, dena hobera doa, arazoren bat dauka, irten bide bakoitzaren dena gainezka egiten duenean estan dana azalak ezin hartu. Bizkarra emazun eskaintzeko beste zer geratzen ez zitzaidanean ta bilatuko zaitu onartu nahi ezarren hau guztia uperatzea. Dena gainezka egiten duenean estan dana azalak ezin hartu. Ezin hartu azalak ezin hartu inoiz. Hormen zain dena gainezka egiten duenean estan dana dena gainezka egiten duenean estan dana azalak ezin hartu. Hormen zain dena gainezka egiten duenean estan dana azalak
Hortxe entzun dugu Izaki Gardenak talde puskaren azalak ezin hartu kantua. Aste honetako azken gomendio gisa, hemen lehenago ere ekarri dizuedan Devendra Banhart aipatu nahi nizuen. The Other Woman izeneko kantua ekarri dizuet. Lehenik eta bain esan Devendra Banhart izan zela alako ez dakite freak folk edo deitzen dioten 2000 garren urtean egon zen mugimendu horren buruetako bat, eta nahiko estentrikoa zen bere holtzaratzean, gerora pixka bat aldatu da hori ere bai, baina oso universo folk psikodelikoa zuela esango nuke. Gainera, ez dakit, low-fi edo deitzen zaion gauzak egiteko oso etxeko modu horrengatik ere ezaguna zen, eta gainera bere proposamenak, esan dizudan bezala, folk tradizional edo, tradizional hori psikodeliarekin hasten zuen, erritmo latinoak ere bai, eta gehien bat experimentazioarekin. Hemen txaurkitu dut, Smokey Rolls Down Thunder Canyon izeneko disko puska kaleratu zuen, eta bertatik hartu dut The Other Woman kantu hau. Esan kantu honek bakardadearen inguruan kontu batzuk kontatzen dizkigula, eta bueltan jasotzen ez den maitasun horren inguruan ari dela. Izugarrizko sensibilidadea dario Devendra Banharti, eta nik kantu honi kariño berezia diot, oso kantu kutxuna da niretzat. Beraz, aste honetako azken gomendio gisa, Devendra Banharten The Other Woman. Eta zu entzule, urrengo astean entzungo dugu elkar, beraz bitartean zaindu zaitez eta ondo segi. Aio! My head down, I mumble all my words. I keep my feelings to myself only. I never stand my ground, I just stand around. If you love me, then why won't you hold me? Your music rides 10 horses in the sky and gallop through the ether. You have no sign for me to stand by. From space I see you and her. Everything and everyone around me is changing now that I've been the other woman. Oh, now that I've been the other woman, like a newlywed hummingbird building its home step by step above the river. You are green, you are red, you are purple, you are blue, you are gold, you are silver. Well, my eyes are made of lemons, my tears are made of limes. You love me, you hate me, I'm losing my mind. No, I sail the sea of love, I'll board the ship of fools. I'm the skipper. Entzuleok, dagoeneko Gartxotun zein letonaren doinuetatik aratago honekin amaitu, eta bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara, Egoi Belategi lankidea, antxe dugu eta Egoi, egunon? Egunon baita zuei ere, eta lan kontuak entzuleok goizeko tenorenetan nabarmentzeke, alde batetik lanbide arteko gutxieneko soldata propioa negoziatzeko elak eta labek gaur deituta zuten bilerara
joateari uko egin diotelako beste behin ere, UGTek, Komisiones Obrerasek eta zen patronalak ere sindikatu abertzaleek salatutakoaren arabera. Hauek azaldu dutenez, deialdi hori Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiaren epaian ezarritakoaren arabera egin zen. Epai horrek gizarte eragile guztiak legitimatzen ditu horretarako eta arlo horretako lanbide arteko akordioa albidetzen du elak eta labek gogora ekarri dutenez. Bi sindikatuen ustez, jarrera horrekin greba orokorra eragin zuen betoa eta jarduteko modua azpimarratu nahi izan dituzte. Gauzak horrela eragileok sistematikoki uko egiten dioten Nafarroarentzat berezkoa den gutxieneko soldata bat negoziatzeari diotenez, bazterketak eta aurretiazko baldintzak dituen elkarrez eta eragotziz. Eta berretsi dute beste behin ere hain zuzen ere jarrera hori izan zela pasaden asteko greba orokorra deitzera mugitu zituenak. Gogora ekarri zera berean, negoziazioari ate guztiak isteaz gain, bagaraian herri ekimen legegileari ere trabak jarri zitzaizkiola Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta Nafarroatik Arabara salto egingo dugu entzuleok lan istripurgarri berri bate erregistratu baita gurean kasu honetan, atzo arratsaldean eman zen, baina gaur baieztatu dute hori Arabako Foru Aldunditik, Arabako Goiain industrialdean zendu zen behargina. Iturriok gaineratutakoaren arabera, istripua arratsaldeko 8 aldera eman zen, ezbeharraren lekura Gasteizen, Naigrezeko suhiltzaileak, ertzaintzako agenteak eta anbulantzia bat bertaratu ziren, baina ezin izan zuten ezer egin behargin hori suspertzeko. Osalan eta ertzaintza istripuaren arrazoiak ikertzen ari dira jada, Elkorre egunkariak jakinarazi duenez, egoin taldeko azpi kontrata batean emanda istripua, zurgintzan diardu enpresa horrek. Bada gogora ekarri behar da, hau jada urteko bigarren lan istripurgarria dela Araban, pasaden otsailean beste langile bat zendu baitzen, larri zauritu ezan osteran Lantaron udalerriko Bergonda herriko piroteknia enpresa batean. Eta datu fiskalekin amaitzen dugu Euskal Autonomia Erkidegoko ogasunek iaz baino 5,4 gehiago bildu baitute. 3.826 milioi euro jaso dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru ogasunek zehazki. Igoera honen atzean zuzeneko zergak daude, Araba eta Gipuzkoan gora egin du PFZ-ak, ez ordea Bizkaian, zerga honen bitartez jasotakoak 9,8ko igoera izan du, enpleguaren egoera positiboa berretxitz ondorioz. Bestelako egoera bizi du sozietateen zergak 2025 urtean 162,8 milioi euro bildu baziren, aurten 158,1 milioi bildu dira urteko lehen 2 hilabeteetan. Eta 11:04 minutu ditugunean, bizi-bizi informazio praktikoa aipatu behar, lehenik eta behin errepidetara begira, esango dizuegu, uneotan ez dugula aparteko gora berarik antzaenez, bai ordea, korrika Donostiako Martutene auzoaren inguruan daukagula, hortaz entzuleok, Donostiako hegoaldeko inguru horretan mugitu behar baduzuen, baita Astigarraga eta Hernanin ostera, jakizue, korrika berratik ibiliko dela eta autorekin arretazin pazientziaz gidatzea egokituko zaizuela. Hemen txosten dugu, 11:05 minutu ditugunean, bigarren kafeari berriz ere konexioa gure aldetik, eguerdoiko 12 bueltan entzuleok, informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi, guk aurrera egingo dugu eta Malko taldeko kidekin egingo dugu gainera aurrera. Lehertu arte apurren baten zain egon ostean, apurrak batu ditu Malkok disko batean. Disko bat amaitzeko, erortzen uzten. Jada ez dut kantu honik egiten diote batzuetan, dago inor kantaren beste aldean, besteetan. Baina egon, badago. Oraindik badirelako beldur eta minak zauri honetan. Gordeta daudenak, bihotz honetan, nirean, zurean, arkatzaz, bihotzean, tiro egin daitekelako. Eta horretaz dihardute letretan, minak, mugak, miseriak, maitasuna politizatzea, politikoa delako arnastea. Eta nola kantu hau entzun nahi dudan berriro irratian, gure elkarrizketa akustikora gonbidatu ditugu.
ongi etorri. Egun ondo ongi etorri, bikote. Egunon. Hori guru, frase horrek guztau. Zarrera polita. Ondo altzarete? Bai. Oso ondo, oso gustora. Bai, dagoeneko soinu frogak egin ditugu, egokitu dugu gure estudioa zuen musikara, eta batez ere zuen musikara estudioaren baliabidetara, eta gaur entzulek, Malkoren lan berriak gehiago ezagutu ahal izango dute, eta baita euren kantu bi akustikoan entzuteko aukerari izango duzu entzuleok, beraz, oraintxe gurekin Maili eta Unai, eta, gero Anje ere etorriko da gurera, beraz, hiruekin aritzeko aukera izango dugu. Tira bat, diskonen bigarren kantuarekin ari gara, herria lo min mugak dagoeneko 3 hilabete, pasatxo 4 hilabetera badoan diskoa, ez dakit kontu hola oso zehatz egin duan, baina bai hor bueltan, ezta? Esan dezakegu, min mugak izena duela, min mugak kantua bera ere badagoela diska honetan, Goiurik aipatu ditu, dagoeneko, erreferentzia batzuk letren eta diskoaren intentzioen inguruan, baina nire atentzioa gozatek eman dit, eta da orain arte hainbat entrebistetan dagoeneko askotan musikarioi gustatzen ez zaizkigun abizen horiek jartzen hasi zaretela. Lehenengo diskotik bigarren diskontara aldaketa batzuk akaso badaudela, naiz esentzia mantendu eta influentzia batzuk egon direla. Nahiko garbi duzuela, hemendik eta handik badago, eta nik ez ditut abizen horiek esango zuek esatea nahi nuke, baina zeren karga dauka azken urte honetan min mugak honek. Wow, galdera potentia, Neri burura etorri zaten lehenengo zea, diskoneak ona da gure guztuak eta guk nahi duen gauzak. Ez dakit etiketia zein izango zen, eta nik uste gu bestakigula. Eta igual da zentzuten duen pop rock, ez dakit zen, guri atzera botatuzku etiketa horrek. Nik uste dela gure guztuak, proiektatuta alde daneratik hartutako guztuekin. Bai, eta ez bakarrik musikalki, hori, letrari dagokizionez bebai, irakurten duen edo ikusten duen pelikulatan oinarri dau, orduan bai, jarten dozkuen etiketa hori pop rock edo ez da izamurra. Hau gertatzen nahi nuen, herrialdotik bizeralera ikusi dugu dagoeneko transizioetako bat, disko hau goitik berantzun dugu, baina gehiagotan, eta diskoa oso goitik berantzuteko diskoa da. Zuen pasio, gusto, gogo, horiek aipatu dituzu, eta uste hor bazegoela, ez dakit, pixkat erresistentzian dagoen disko bat egitea, disko bat horrela sortzea, diskoa lotzea, diskoa kateatzea kantuz kantu, horrek badu zerbait erresistentziatik, edo badu zerbait pixkat garai berri hauen joerei freno pixkat jarri nahi izate hortatik, akaso? Bai, ez dakit jasi ginen modu kontziente baten olartuta, baina egisa da askotan komentatu izan dula, gaur egun ateratzen duzula singelak, eta baduia bizkortasun batetik, ez, musika eta guretako ez da hola, nahiz eta justo bat disko honek bai euki hori sorkuntza oso askar bat aurrekoakin alderatuta, baina hori gura geben musika da zerbait disfruteileko motel eta kontzienteki eta ez ezagunenan kantua bakarrik entzuten dut eta baizik eta lan oso bat da eta holaxe gura geben entzuliak bai jasotia. Durangoko azokan izan zinaten, Durangoko azokaren biharamunetan uste dut izan zela diskonen estreineko kontzertua, ez da? Horre, azokatik oso pega egin da, orain ez da zehazki nola izan zen, baina gogoan dut, saretan jarraitu da, nik oraindik ezin izan zaituzte zuzenean ikusi, baina esango nuke disko hau zuzenean entzuten duenak, diskoa oso disko topatuko duela, alegia. Badagoela grabazioan aipatu zuen azkar eginda dago, azkar eginda. Akaso tempoak pixka bat horrela nahiko harin eginda, baina baduela oso zuzenekoaren ez da egite, esentzia, sonido, energia, bera ere. Eta hori ez da erreza izaten, ez? Bai, azkenean guk hor geukan presiño bat baita zan, bizari irabazita gero, diskoa detara biharrean presiño horrekin, presiño hori maiek izan dagoena singelak etaratiana, ez da gize, eta guk hor sentigu geben, ostras, guria direktuak dira, guk oso ondo pasain du hemen, eta atzenien koinzidiozkun diskoan prozesua kontzertuekin batera. Orduan, kontzertutan bertan probaiten geben gure kantuak eta ikusten gen zela funtzionaien eben, orduan ikustut urten dela
disko bat oso potentia direktuan, ze azkenean hor da landu dula eta hor hobetu du kantu horrek. Enuke esango lehenengo diskotik bigarrenera alde ikaragarria dagoenik, baina baina baritzen dira, bueno, ez dakit, ibiliaren, ez dakit, arrasto batzuk, ez da? Esango nuke diskoari nabari zaiola momentuetan iluntasun puntu bat gehiago, momentu batzutan pasarte instrumentaletarako ere ez dakit beste intentzio bat, edo badago zerbait hor, naiz eta oso malko izaten jarraitzen duen, ez da? Nola bizi duzu zuek, Maili? Izan leke ez duelako atxeden aldirik hartu, eta izan da dana jarraixan, eta unaik esan dauen muguan, jarraiketan geben kontzertuak emuten, oza, praktikamente diskoa ingeben hilabete baten, serio jarritxa, baina ibili ginen kantuak, sati hau probauko hemen, bestea tal, eta bai uste dut, jarraitu dugula malko izaten, ze zuzenekotan joten gebenez, eta zuzenekoakin solapaudan esapur bat sorkuntza hori, jarraiketan geben aurreko kantuak joten bebai, eta horraik igual inspirazio moguan eukiten oinarri, baina bai, izaten duzun iluntasun puntu hori edo heldutasun puntu babe, zieran komentau duna ez, entzuten duen gauzakin batera doia, eta gure gustuak asko aldatu dira lehenengo diskotik, orduan hori. Entzuleak laizen entzungo duzuen lehenengo kantu bat hemen akustikoan, eta gauza derra izaten da, batez ere, igual giro akustikoetatik urrunago zaudeten bandekin, badaude talde batzuk, igual ohikoago entzun ditugula formatu akustiko horietatik gertuago, ez da hainbeste zuen kasua, edo bintzat zuen sonidoa kontundenteagoa da, baina niri soinu frogan lehenengo hausnarketa bat etorri zait burura, eta da, kantuek horrela oso ondo funtzionatzen dute. Zer uste duzue, esaten duela kantu bati buruz horrek, itona iritsi biluztu eta kantuak funtzionatzeak? Ikusi, nik uste hori ikusi gela asko lehenengo diskuan. Ze lehenengo diskuan prozesu izan zen, Mailin kantu akustikoak rockeri zaitea. Orduan, ja hor, bagekigun kantu horrek akustikoan funtzioa bilena bila. Orduan hor bai ikuste zen, ostras, hemen igual da ze gitarra, igual da ze baterixa patro egiten dozun, melodixia bea akorde batzuekin funtzionean dago. Orduan hor ikusi geben. Baina diskonekin eneben espero, Hori da, diskonekin ez geben proba hau akustiko honeik, eta kasu honeik jama gabitziko zen, ostras, nahiz da akustikoan ez sortu kantu honeik, Mailik barbondakon simpletasun hori melodixatan gehaketan zatzuna, hortxe jarraiketan dago. Eta jantzi ere, zentzuz jantzita dago, nik badugu goa entzuleek, Gleiser entzuleok lehenengo kantu bat entzungo duzu, baina bai uste dut badagoela, ez, hor azpian kantua eta kantua dagoenean, denak gutxi gorera hartzen duela zentzua. Prozesuaren inguruan galdetu nahi nizuen, eta zertzeladaren bat eman digun nahik, Maili, beraz, prozesuaren pixkat genesira, muinera, lehenengo pausuetara joango gara, ze intuitu dezakegu, kantua be gitarra eta hotxo sortzen direla etxean. Bai, bigarren diskokoak ez, baten bat hasierako bi kantuak, Joiratu eta Herrialo bai, baina gura geben aldaketa probaiten fan, ez? Ez geben gura bez, aurreko diskokoak funtzionau dau eta hola jarraitu ezkero, produktu iguala emungo geben, baina gura geben hori, gauzak probaiten fatia, eta kasu honetan erabaki geben danak lokalian juntau eta bertan itxen fatia, edo handiek riff bat pentsaien baldin eben WhatsAppetik bialdu, tal, baina lehenengo diskua bai izan zala primitiboa. Eta nire partetik sortu neben oinarrixa eta gero fanginan osaketan. Eta benguan guztiz desberdina izan da sorkuntza. Lokalerako iritsiera prozesu horietan, riff bat WhatsAppera bota ipatu duzu, pixkat entzuleako katzealdera ere riff bat, gitarrarekin, piano riffak ere badaude, baina kasu enten Anjeta zari zela, gitarrak egiten du akorde batzuekin figura bat, dibujo bat, zerbait hor, horren gainetik kantatzen hasi eta kantuak sortzen has daitezke? Bai, ni normalian naiz oso, zerbait hori, eurak lokalian, joten hasi, eta nik melodixia ataraten do gainetik, eta min mugak kantua adibidez, dau zuzenian inja, direkto, toma bakarrian, letria eta melodixia dana inja, orduan asko naiz olako gauzak itekoa, baina beste batutan kostauxaku gehiago eta etxera eruan bihar izan dut etxeko lanak iteko, Zederra. Askotan nik uste suerte handixa dakula kantante bat eukiteko instrumentu ez dagoena joten, ze gu kantu egin gabitzen bitxartian, melodixia, hor dau, eta Maili gainetik kantaien dabil. Orduan, talde asko dakoin arazo hori gu eukidula beste talde batzutan kantuan, prozesuan,
ahotza gero gainetik noten dala, pegote bat dala, gero inosun prozesua dala, Malkoko kantu sorkuntzan, ez da notaien hori zedana batera doia. Gu kantu egin gabitzen bitarten ja melodia behar doia, eta konpagina egin da. Minmugak aipatu duzu, minmugak, alaxe jaio zen oso golpetik, oso letra eta melodia, gertatzen ari zen horren gainetik, galdetzen dut normalean zein izango den joko duzuen lehen kantu akustikoa, baina uste dut kasu honetan minmugak eskatu behar dizu edala. Ondo diritzuzue? Bai. Venga, bazoazte gure set akustikora entzuleok eta minmugak entzungo dugu, gure elkarrizketa akustikoen seteko formato berezionetan. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Malko eta euren bigarren diskoari izen ematen dion kantua minmugak nahi duzuenean.
sentitu nahi du. Hortxe ba lehenengo kantua, entzuleok, zatozte gure elkarrizketa setera, uste dut orain unai beharrean handi izango dela gurekin Maili laguntzen entrevista set honetan, eta tira ba, oraindik lekukoa pasadio korrika bezala. hori da. Ba, uste dut oraindik ere bigarren kantu bat entzuteko aukera izango dugula entzuleok, baina entrevista honekin jarraitu ere egin nahiko dugu, eta handiek kaskoa jartzen dituela, ba, bueno, hemen prozesuaren ingurango Juri Unaik eta Maili kontatu dituzte gauza batzuk, horren baieztatuko dugu ea benetan egitan ari zen. Bueno, ongi torri zuri ere, Anje? Eskerrik asko. Bueno, aipatu duzu pixkat bigarren diskonen prozesua aldatu dela, ez da egit aldeki doi ere horrek ardura gehiago suposatzen dizuen, badagoen hor, bueno, kantuen sorkuntzan ardura gehiago, pixu gehiago, nola bizi izan duzuen pixkat prozesuaren, bueno, eraldaketa edo ez da egit, prozesuak berako horruntza jo izate hori. Ja. Ba, presiño aldetik, ez dut uste eukidunik presiño bat gehiago kantuak zelain, baina bai eukidu presiño bat denpora aldetik. Lehen Unaiek eta Maili behondo esan daue, denpora nahiko larri biligaren disko bat izan da. Eze justo hori, ba, bi sari horrein historitxa dana eta hori dana, ba, gauzen aprotxoa bi hartuta diskoa konposaketara 4 hilabetetan gutxi gora bera. Eta suerte eukidu, ba, justo kantuak urten diela nahiko natural edo gai izan garela eral natural baten garaketako, eta orduan ba, bastante ondo urten xaku, baina hori, presiñoa gexen ba denporia. Zer uste duzue eman diola diskoari, eta zer kendu kontekstu temporal horretan mugitu behar izateak, presio temporal horrek nola baita. Ez que esan biharra dau, gu garela talde bat dana jareten dauena azkenengo momenturako. Hori, hola da. Eta lehenengo diskoakin, ba, ez dakiz ematar dago benitzen, ba, bueno, gisa kantu horraik, ba, igual, onjala 2 urte lehen hau injakoak ziala, baina kasu honetan, euen epe bat, ze deitu gotzan Aritzarregiri estudixoa enkargaiteko, eta epe bat geukan. Orduan, inbigeben, egisa da, ba, hori, pilak jartia apur bat bihartu noskun, baina beste alde batetik bebai, idazteko nere kasuan, kantuan melodixak eta idazteko denpora purba gura da hori itxeko. Eta alde horretatik, ba, igual gauzak beste moduro batera itxeko denborarik ez dut euki, baina bestela, ba hoxe esan dakoa. Ondo etorri xaku, nik uste. Aritzarregu ipatu duzu arekin izan da produkzioa, ez dakit nolako izan den gitarren aldetik ere berarekin lan egitean, zuten ditugu oso gitarra kontundenteak, oso sonido zait rockero, batzutan hardcore kolorea ere ardezaketenak, badago horrez, kontundentzia bat gitarretan, gero hotxaren gatik ere galdetuko dizuet, baina pixkate soinu hori jazterakoan zen izan da pixkat aritzen papera, aritzen figura hor. Ba, guk estudixora zira baten eruan geben, ba, gure pedaletan dakun soinu batzuk, edo ja pentsauta geukana izango zionak egokixak bigarren diskonetarako, eta aritzekin geixen bat izan zen, ba, horreik apurtxo bat ajustaik ja pedalera sartu, eta igual medioak bajau, grabiak igo, ganantzi igo bajau. Egisa esan, ba, inzin aldaketak etzian gehiagizkoa ebe izan. Gero, bigarren diskoan adibidez, bai, biliga pedalakin askoz geixo jolazian, ba, reberrakin adibidez, pedaleti bertati botaten, ba, gero plugin bidez inbierrian, edo bizera lan adibidez, entzuten da gitarretan dagoela zarata pila bat momentu baten, hor gauzen nola pedal dana piztu, eta urteaten zana aurrea, baina, bai, hori da, esango neben, ba, bigarren diskonetan ibiliga dela pedalakin eta gauza fizikoakin askoz gehiago jolasten, lehenengo diskoakin alderatuta. Ahotxean Maili apostu, zango nuke naturala. Ahotxa gehienetan, 8 kantuen gehiengoan, nahiko garbi, nahiko aurrean, nahiko presente dagoela. Ez dakit aldaketarik egon den teknikoki lanketan, edo akaso teknikoki zure ahotxaren kudeaketan,
gehiago, pixkate, aipatu duzuelen heldutasuna hitza, diskonek igual badu sonido helduago bat, ahotsarezuk helduxiago nabaritzen duzu, kontrol gehiagorekin, etzenuk esango diferentzia handia egon denik? Badibez, gauza bat, gerora, pertsona batek gainera esan inostana, lehenengo diskoa pentsau izaten oso grabe neukala. Eta, gero konturatu naiz, oingua larriko agudua dala, baina, bai, gurean hemen apur bat izatia ahotsa argixaua, eta oin zuzenekotan igarten dut, igual oso argixa dala, eta oso altu dauela, baina aldaketa hori probaite gurean hemen, eta gero adibidez ahotzeko efektuakin eta betiako zalantzak, eta ahotzak, eskestakot ideiarik, orduan, aritzen eskutan jarreten dut, gisa da, ideia batzuk edo eruaten du, hemen dauz parte batzuk adibidez nera ahotzak distorsinio apur badakona, beste parte batzutan bai saiatu gara igual atzera eruaten ahotza beste instrumentuan parian egoteko, eta holako gauzak, jolasian goiaz, baina enaiz horretan oso aditua. Sentitzen duguna zauzatzea, lugak marraztu dizkidazu autodeterminantea. Menari gara penak merezien zuten, hor letretan kateatuta ere geratzen ari ginen, eta uste dut momentu egokia ere izan daitekela, Goiuri sarraskiari tokia egiteko, beraz, maik badaki zer datorren, eta Kandidori eskatuko diogu bidea egiteko. Sarraskia. Nik letrak aztertu ditut, edo, aritu naiz loturak topatzen, eta orain, galderak egin ditut letrauen inguruan. Adibidez, hasiko naiz, askotan agertzen dira mugak, amildegiak, erortzea horrelako kontzeptuak. Beldurrarekin lotuta daude, edo gehiago hasiera berri batekin? Galdera asko igual ez dakit erantzuten, Zeigen dudana oso poetikoki, baina hori, diskua orokorrian bada amildegi baterantzko bidia. Orduan egisa da, idatzi nebenean igarten ebela basala beldur batetik de jausten nabil amildegi horretatik, baina oin nabil ikusten igual gorantzko bide bat zala, eta ez berantzko bide bat. Orduan ez dakit horrekin erantzun dut. Noski baietz, baina galdera gehiago dauzkat. Abesti batean aipatzen da segurtasun neurri zorrotzenak, eta beste batean segurtasun distantzia berriro agerian. Bi abestiak konektatzeko erabilitako autu bat da, edo nahi gabe atera den zerbait, edo gai zehatz bati buruz egiten duen ez referentzia bietan egon behar zuen, lotura horren inguruan jakin nahi dut. Bai, diskoan ziar lotura punto asko dauz, kantuan artian, hemen gura bakarrik musikalki egotia kate bat kantuan artian, eta idazten dotenian, normalian izaten da zerbait inkontzienteki idazten dotena, eta gero konturaketan eiz lotura hori injotela. Orduan esango neke nahi gabein jako lotura bat dala, baina igual ez zain beste. Gero beste abestiak, behin eta berri zentzuten, topatu horrela kontzeptu bat errepikatu egiten zela, eta egian, ez da hain kontzeptua bera eguneko errepikatzen, baina ideia bat bai, eta adibidez, burua galdu dut inor konturatu gabe, ez ezagun batoten naizen, arreta faltaren bitartez, inor ez da konturatu, txikia sentitzen naizela, sentitut oso, pixka bat horrela, ez dakit, invisible, sentitzen den pertsona baten burutik idatzitako letrak direla, edo iruditu zait hortik jo dezakela, ez? Arreta beste leku batean egotearen gan, edo ez dakit, interesgarri iruditu zait hainbestetan errepikatzea kontu hau. Bai, oso pertsonala da, baina,
pasauneben hilabete pila bat disko idatzi aurretik, bastante gaizki. Eta berez naiz pertsona bat, bere bizitza munduan ari kontaien xauena, baina nire penak enotzan inorreri kontau. Eta idatzi nebenean, disko basikamente da kontaitia nire buruan egon zan hori dana, hilabete horreitan. Eta horregatik esaten dut inorri etzala konturatu, ze jente asko disko honekin konturatu da. Wow, azteko, hau ez da letrari buruzko galdera, baino ze ausarta, ez badiozu kontatu ez, inorri momentu batean, eta gero batean abestiekin, eta jakita jendea konturatu egingo dela, txapo zuregatik, eta ze ondo. Eta azkeneko galdera badaukat, ze orain, hemen apuntatutan nuen gauza batekin, iruditzen zait, ez datorrela oso bat, orain txaipatu duzuna, ze terapia eta psikoanalizia aipatzen dira, jakinen zein paper izan duen, edo izan alduen terapiak disko honetan, baina ez badiozu inorri kontatu nola egontzaren, agian, ez dakit, esango dira. Psikologiari bai, Bai, bale, orduan bai. Bai, esan bezala, hilabete horreian egon nintzala apur bat, identidade krisi batekin. Baina neuen hain gaizki, laguntza biharreukin ebena, momentu baten. Eta horreatik aipaketan dotez, psikoanalizi kolpe baten bitartez, nebilela nere arazoak gestionatzen. Eta hoxe, oso posik nago hartu neben erabakisakin, eta guran hemen bebai diskoan momenturen baten aipatzia, entzuten da bilen norbaitek espentzaiteko olako gauzak ez dianik esan biharrez, ze gestiona guen bidea. Bai, noski, gu beti, bigarren kafean, beti alde, beharra sentitzen balin baduzu, laguntza eskazazu, ez da zer gertatzen, ez da lotxa sentitzeko modukoa, ez da erroa sentitzeko modukoa, beraz, eskatu laguntza. Izue, azken minututara heltzen ari gara, azken kantu bat entzun behar du oraindik, baina galdetu behar dizuegu, urrengo hilabeteen planen inguruan Malko jarraitzen duenak, akaso, ikusiko zuen, maiatzera begira, eta gauzak badatu zela, lehenago ere akaso, diskoa fisikoki kontzertuetan bereziki lor daiteke, zein izango dira urrengo kontzertuak, zein dira planak, non zaudete momentu honetan? Datorren kontzertuan aldetik, maiatzian daku, maiatzak 5-6 arte horretan batean festivalien joku, eta gisa esan bestekin janizak ordei. Baina, maiatzian eta ekainean dia geixenak, eta oin hartzen duen benetako atxedenaldi bat, ze beti esaten du, atxedenaldi hilabete batzutakoa, ze beti esaten du, eta gero ez du inoiz iten. Pinganillotik zerbait esaten du. Torri, hemen mikroa daukagu, eta... Maiatzako 25. Maiatzako 25. Fact checkin zuzenean. Bergarako jaixetan. Egisa, hau primizia, aiama igual spoilerin. Batean jaialdian, maiatzak 15 bergarako jaietakoa, txule guk ez dugu esan, baina esan dugu. Eta hortik aurrera etorreko direnak, zuen sare sozialetan jarraituko ditu entzuleak, eta izango dut zeukera, uda berri, uda berri eta uda atartzionetan Malko aneta hemen ikusteko. Irukote, bigarren kantu bat eskatu behar dizuegu, eta dagoeneko badakite, ez da egin nola oskatu, data modura edo zenbaki modura oskatzen duzuen. Gure zena. 0,11. Esaten du 0,11. Venga, 0,11 entzungo dugu, mila esker gurekin gaur aritzeagatik, eta etorreko dira, lan gehiago, eta bizita gehiago gurera. Zoazte gure eta akustikora. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Malko eta gaurkorako prestatu duten 0,11. Nahi duzuenean irukote. Min mugak ezartzeko, min hori baretzeko.
imaginatzen. Zoroak isiltzeko, itxurak mantentzeko, korapiatzen. Orainik badira belduretan minak zauri honetan. Esan ez direnak atxilotu ditut buru honetan. Itotzen direnak gordeta daudenak bihotz honetan. Atea zabaldu zuenak itxiko du sartu zara, non sartu zara, beti zara. Orainik badira belduretan minak zauri honetan, esku hauetan esan ez diren egiak atxilotu ditut buru honetan. Itotzen direnak gordetan daudenak bihotz honetan. Atea zabaldu zuenak itxiko du. Minugak apurtzeko, disko bat amaitzeko, erorten uzten. Alboan egoteko, maitatzen ikasteko, zen Entzuleok, hause 0-11 Malko Tarrei, mila esker eta nahi duzuen arte irukote. Plazer bat. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
entzuleok 11:40 minutu eta gaur zin egin dizuegun eduki bati heltzea goaz. Ze atzo eskursioan bidali genituen Eneko eta Xabi eta Eneko. Egonon, edo guardion bioi? Guardion, bai. Nik lehen esan dut egunon. Baina, bueltan zara eta tarte batean etzaitugu izan da, berriz ere entzuleekin bat egiteko agurtuko zaitugu. Bueno, Bilbora joan zineten, aipatu dugu lehen ere, eta gero erreportajea entzungo dugu, nola ibili zineten, Euskal Lankidetza 2026 urtean, eta orain zer izeneko topaketa hartan. Nik eta bin bidaia, guk hemen bagenuen gogo pixkat, kamara txiki batetik zuen bidaia ikusteko. Bazen ikusteko modukoa ikusteko. Bai, ezta? Lehenengo traba iritsi zen ja, etxetik atera eta handik 5 minutura, Goizean goiz. Goizean goiz, bai. Ze arazo, izan zenuten ba. Guk egin behar genuen lehenik Tolosatik, nik Zizurkildik tren hartu Donostiaraino eta Donostian autobusa Bilbora. Hori da. Eta autobusa zen 8:30. Ados. Eta guk trena genuen 7:30. Bai, Tolosan 7:30 eta bia ona ordu laurden beran dugu. 5 minutu behan dugu. Ordu laurden dezta. Baina gauza zer izan zen, trena iritsi zela ordu laurden berandu. Eta orduan, gero gainera, Martutene eta Hernani tartean geldirik egon zen ez dakizen baden bora, gu pentsatzen, agian Bilbora gaurrez egingo dugu ordu bete berandugo iristen gara Bilbora. Agian Bilbora jun beharren Kristinenean parka ingatuko gea, ez dakigu. Baina azkenean iritsi ginen, 8:25, ustat gutxi gora bera. 5 minutu faltan, justu autobusera aiatzeko. Ados? Iritsi ginen autobusera. Gauza bat, honek baiezatzen du gauza bat, garraio publiko hartzen ez du nontzako, edo gehiegi erabiltzen ez dugu nontzako, loiuk ez dugela gehiegi hobetu trenfe, ez da? Aztua nuen izena. Loiu. Baina da, boneko jarrita do. Ez da oinon kartel guztetan nik renfe irakurtzen. Bueno, esperantza dugu beraz, eskumen hori transmititzen denean, edo transferitzen den momentuan, maila hobea eta polamentu gehiagorekin funtzionatuko duela gure aldiriko trenen zerbitzuak. Hala izan da. Hori da. Egia esan behar, azken aldian, ordutegi aldetik nahi kondo dijoa, o joan da, baina justo atzo denbora ondo kalkulatu genula, 20 minutu lehenago ja Donostian egoteko kalkulatu genula, 5 minutu lehenago eta korrik autobusera. Bueno, baina iritsi zineten. Iritsi. Bilbora, gozaldu zenuten batzuk gehiago bestek baino. A ver. Gozaldu bakarrak. Kazetaritza gozari bat zen proposamen. Beste traba bat izan genuen. Bilboara iritsi. Hori da, Bilbora iritsi. Estaziotik atera, jarri Google Mapsa bazpare, eta beste hotel baten ubikazio jarri. Kilometro karratu gutxian daude 2 hotel izen berarekin. Nola izena du? Talde berdina. Ilunion katea da, ez da? Bai, kate bat izango da. Bai, Ilunion minatuak, bai. Bai, eta hori da, hasieran iritsi ginen, hotel batera. Beste hotel batera, sartu ginen. Lasai igo, zen pixura, eta bakarrik gelak zauden, eta esan arraro hemen ezerrez egotea. Bai, gela bakarkan, ez da izango gela batean, hemen... Kazetari guztiak lo gela batean sartu da. Koltsoian eserita. Ez da izango, eta orduan, konturatu ginen, beste batea. Beste bat zegoela. Handik, gainera justo... Estazioan parean. Oida, gertu agoto gatzen zen. Minutu bat. Eta hor, bisitatu gonu Samamez, bitartean. Ondo? EHUko fakultatea pasa genuen 2 aldiz. Bai, generitza dago hor, bai. Zeut ez? Eta, hala ere, naiz eta traba horiek eduki, lehenengoak izan ginen iristen. Hori da. Behintzat, bada zer. Naiz irratiko bigarren kafeko bidali bereziak, lehenak izan ziren, garraio publikoan Euskal Herria zeharkatu, eta bertar iristen. Hori da. Bada meritua. Ez da gutxi. Eta gero gozaria. Gozaria ona? Bai. Egi esan... Horrenek hori begiratu. Xabi gato esan zian, ni fokus neon. Bai. Ni gozaldu nun. Zozer. Ondo gainera. Bueno. Zozer. Pare bat kafe, pare bat opil, naranja zukua. Oso ondo, hortara joan zinen? Bio gozaria nekok. Kazetarien gozaria zen. Topaketa. Beste kazetarik ez bali mau hartzen. Zuk hartu beharko duzu, ados nago. Obligatua dizu, hartu beharko. Guztiz ados eneko, oso ondo egiten. Bai. Eta gozaria oso ondo. Nere maiteuta hori dela. Ez dut esan lehen, baina hori da, nire gaurko maiteuta, atzoko gozaria. Aprobetxatu nuen, eta beti ere
badakizue ni kanpoan gozaltzearen aldekoa naizela, dela gustatzen etxean pareta txuri horren parean gozaltzea, eta orduan, bueno, beti ere beste paisaia bat dagoenean, ez dakit. Bai, esan barra, pistak oso naziala. Bai, azken pixua ez, baina bigarren pixua izateko nahiko altu zegoen, bista honak. Hori da, bigarren pixu bat zen, baina terraza moduko bat zuen, esango dugu prentxaurrekoa egin zen gelaren ondoan, eta bai. Bueno, ikusiko dituzue terrazako irudi batzuk. Erreportaian ikusten da. Streaming bidez jarraitzen dezuenok, ikusiko dezue terrazaren zatitxoren bat. Eta gainentzean, hori. Itzaldia bukatuan oso ondo tratatu gintuzten, dena gertuko. Emakume batek, barka ieza egula, baino izena ez dakigu. Ez dakigu inorren izena ez den galdetu. Joan dira, bi kazetari Bilbora, Goiuri. Ez, badakizkigu izenak, hitz egin behar genuen pertsonekin. Aurkeztu zutenena. Ados. Badakigu, gero ondoan zen beste batzuk, ez diala aurkeztu. Ja, bazeagoan hor jende bat, pixkat periferikoa. Bai. Eta eskaini zigun, ea nahi genuen Tolosa kotxean ekartzea. Epa! Baina... Klasia joan martzen duten? Lan ukatzeko geneukan. Bai, orain dikan gauza batzuk grabatzeko. Bere orduteria... Asko gustatzen nahi nola izizkigun saltzen Goiuri berebiziko aventura eta lana eta, eta ardura. Eta baita, aipatu beharra do, beak esan zuen, presakin zebilen. Presakin abil... Bilera bat zeukal. Bai, hori da, 12 ziren, eta esan zuen, ordu batetan bilera badaukat, presakan abil, eramango zaituztet, baina agian biderdian geratu beharko dugu. Ez badu ematen biderdian egingo ez bilera. Maria Angeles dituko diogu. Maria Angeles eskertuta dago, baina proposamen erdibidekoa egin zenuen, den esaten. Aizue, Xabitanekok bildu duten reportajea entzungo dugu, eta ondoren agurtuko zaituztegu erdiko 12etara bidean, baina esan da bezala, topaketa izan zen atzo Bilbon, Ilunion hoteletako batean, ez bestean, garbi geratu zaigunez, eta Euskal Lankidetza 2026 garren urtean, eta orain zer lelopean, hauxe da kontatzeko ekarri diguten. Gaur, Lankidetzako eta Elkartasuneko Euskal Legearen bigarren urteurrena dela eta Bilbora etorri gara. Bertan, erakundeko kideek gaur egungo testuinguruaren balorazioa egin digute. Nola ikusten duten mundu maila, baita Euskal Autonomia Erkidegoko mailan ere. Bestalde, garapenerako gobernuzkanpoko erakundeen Euskal Legearen datuak eta nondik norakoak kontatu dizkigute. Eta azkenik, 2026 garren urteko aurrekontuen txostenaren azalpena ere egin digute. Azken urteotan, nazioarteko testuingurua sakon aldatu da. Autoritarismoaren gorakadak eta espazio zibikoaren itxierak munduaren zati handi batean errealitatea markatzen ari direla azpimarratu dute. Gero eta pertsona gehiagok bizi behar izan dute oinarrizko mugatua edo urratua dauden herrialdetan. Horretaz gain, azpimarratu dute gizarte zibila presiopean dagoela munduko herrialde gehienetan, eta biztanleriaren zati txiki bat bakarrik bizi dela espazio guztiz irekietan. Testuinguru horrek ondorio zuzenak ditu. Erakundetako kideek azaldu duten moduan, gatazka ugaritzen ari den une honetan, munduan dozenaka gerra aktibo daude, eta garapenerako nazioarteko laguntza murrizten ari da. Herrialde emaien nagusiek aurrekontuak txikitu dituzte, eta aldi berean, gastu militarra nabarmen handitzen ari da. Joera aldaketa horrek erakundeetako kideen hitzetan, Euskal Lankidetzan ere eragina du. Duela 2 urte onartu zen Lankidetzarako eta Elkartasunerako Euskal Legea, adostasun zabalarekin gainera. Helburua argia zen, giza eskubideekiko, justizia globalarekiko eta politiken koherentziarekiko konpromisoa indartzea. Hala ere, topaketan azaldu duten bezala, legearen garapena mugatua izan da, eta azken erabakiek kezka handia sortu dute sektorean. Legearen hasierako espirituarekiko atzerapauso gisa ulertzen baitit. Testuinguru horren aurrean, Euskal Lankidetzak funtsezko papera betetzen jarraitzen du. Lan horren zati handi bat testuinguru konplexuetan egiten da, non espazio zibikoa murriztua dagoen eta giza eskubideak arriskuan dauden. Erakundeetako kideek azaldu duten bezala, bertan Euskal erakundeek tokiko erakundeekin elkarlanean dihardute, bizi baldintzak hobetzeko eta oinarrizko zerbitzuak bermatzeko.
osasuna, hezkuntza edo ur hornidura besteak beste. Hala ere, sektorearen eragin lanari esker, beste erakunde batzuetan partidak handitzea lortu da. Foru eta udal mailan aurrerapenak eginez. Ahalegin hori funtsezkoa da urteetan eraikitako proiektuak, aliantzak eta sareak mantentzeko. Etorkizunari begira, erronka argia dela azpimarratu nahi izan digute. Konpromiso politikoa indartzea eta garapenerako laguntza ofiziala 0,7% iristeko bidean aurrera egitea. Mundua desberdintasunen hazkundeak, gatazkek eta eskubideen atzerakadak markatzen duten honetan, nazioarteko lankidetza inoiz baino beharrezkoagoa da, eta Euskal Autonomia Erkidegoak badu gaitasuna mundu bidezkoago, berdinazteago eta solidarioago bat eraikitzen jarraitzeko. Informazioan sakontzeko aditu baten gara jo dugu. Horretarako, Inigo Odriozola Beitiari, GGK-eko Gipuzkoako ordezkariari, gaur egungo gatazkek sortu duten egoeraren inguruan eta etorkizunari begira, zer espero eta zer nolako aurreikuspenak dituzten galdetu diogu. Bueno, aipatu zute beharrezkoak zaretela hemen gaur egungo testuinguruetan eta bai erakunde batzuk edo gobernutik ez dutela laguntza beharrezkoak jasotzen eta laguntza horiek zabaldu nahi dituzela. Zuek ze balorazio dituzute, nola ikusten dute testuinguru hori? Bueno, gaur testuingurua ikusten ari gara autoritarismoen gorakaeda, gizarte zibiletako espazioak izten ari dira, gure lana ere garapeneko elkarteen lana ere kriminalizatzen ari da, elkartasuna kriminalizatzen ari da. Bueno, hor bai dugu zailtasun batzuk gaur inguruko testuinguru honetan, eta duela 2 urte hemen erkidegoan lankidetzarako eta solidaritateko euskal legea aprobatu zen, gaina ilusioakin eta gehiengo ondiarekin, eta egiten nahi gera orain balantze bat 2 urtera, ze ikusten dugu, gauza batzuetan terapauzu bat eman direna, eta justo testuinguru hori, esaten nahi geran testuinguru hori ere bai, horrek provokatzen nahi dena da ere bai, justo garapenerako lankidetzako laguntzen murrizketa batzuk, hasi globalki, ez dakit, Trumpek berak USAID edo agentzia hori itxizuenetikan, baino, bai hori azkenean pixkate datzen nahi da Europara, eta ikusten ari garena gainera da, segurtasun, giza segurtasunerako baliabideak justo gerretarako edo armamentistarako edo segurtasunerako bideratzen ari direla, eta horren preokupazio ardura badaukagu, eta eskatzen duguna pixka bada lege horren hori betetzea, hor badago horren atzean ere bai Eusko Jaurlaritzatik plangintza bat, 2 urtetako plangintza bat zegoen, plangintza hori ez da guztiz bete, zegoen ere bai aurreikusita zeuden aurrekontu batzuk, ez direla guztiz bete. Hori osatu dugu gure eragin politikoakin beste erkideko beste erakunde batzuen eragin eginez, foru aldundietan eta udaletan, hor bai lortu dugu adibidez aurrekontuak eta politikak indartzea, eta pixkat horrekatu dugu baino, Euskal Legeari begira, ikusten dugu Euskal Jaurlaritzakin, pixkat kontestu horren inguruan, gaina gure erantzuna orain beharrezkoa dela, ez? Ikusten dugu, geroz da arazo edokintza humanitario asko zere gehiago ondiago behar dugu, garapen prozesuak sustatu eta horren aurrean Euskal lankidetza eredua deszentralizatua uste dugu erainkorra dela, baliatxoa dela, baino behar ditugu konpromesu politikoak eta tresnak baliabideak hori gauzatzeko. Eta gero, gaur egun ikusten ari gara gerozta gatazka gehiago daula sortzen, Palestinako kasua, eta hemen aipatu dezute Guatemala eta El Salvadorren bota egin zaituztela, ez zatela jun, baizik eta bota. Ikusten duzte gerozta, beldurra daukazute gerozta gatazka gehiago sortu eta laguntza gutxiago eman nahi izan edo baliabide gutxiago presta izateko. Alde batetik nengo litzateke belizismoaren gorakaeda, gerran asuntoarekin, gerra aktiboak, ia 60 gerra aktibo daude munduan,
Eta, bueno, Palestinatik, Gazaren pixka sarraskiatik hasita, orain gaur egun ikusten ari gara komunikabideetan egunero hor gertatzen ari da. Bestetikan ere bai, autoritarismoen gorakaedak, autokrazia gobernuak areagotzen ari dira, eta hainbat herrialdetan, gure kasuan Nicaragua aipatu dezakegu, baina horren momentu honetan Salvador ere bai, hor espazio zibikoak izten ari dira, orduan, bertako askatasun eta giza eskubideen murrizketa handia sortzen ari da, eta guk Euskadiko garapenerako erakundeen lan gehiena 13 herrialdeetan egiten dugu guztira 79 herrialdetan, baina horietatik 13 herrialdetan lan gehien egiten dugu, eta horietatik momentu enten 11 herrialde beraien espazio zibikoa edo esaten dugu dagoela itxita edo kriminalizatua. Orduan, hor geroz eta zailtasun gehiago dauzkagu, lehengo bertako gizarte zibilak bere lan egiteko eta aske sentitzeko, eta gero baita ere elkartasun erakundeok, garapen erakundeok gure lan egiteko gero zailtasun gehiago daukagu, eta badago herrialde batzutan ere bota egin gaituztela, eta ezin dugu bertan behera utzi behar izan ditugula bertako lanak, eta hango erakundeak gelditu dira, era zaurgarri batean, ahalegindu gara gero ere bai laguntzen edo estrategia berriak egiten kontestu horietan, baino egia da saila dela, eta bai hor erakundekin elkarlana, hemengo erakunde publikoen elkarlana egiten ari gera, eta estrategia berriak ere bai kontestu horietan garatzeko, ze bai ikusten dugu hori geroz eta gehiago izango dela, autoritarismoan igorarengatik, autokrazien gorakadarengatik, geroz eta zailtasun gehiago izango du gizarte zibilak, eta bai nazioarteko elkartasunak proiektuak eta baliabideak bultzatzeko eta garatzeko, hain zuzen, giza eskubideak bermatzeko, eta orduan, ikusten dugu badaukagu ardura hori, baina, bestetikan ere, jarraitzen dugu menaragin egiten, eta jarraitzen dugu, esperantzakin baden artean, eta gaur ere hemen izan gera zuekin ere kasetariekin, hau helarazi nahi dugulako, eta sinesten dugulako, beste mundu bat posible dela, justuagoa eta ekitatiboa, eta horren alde lan egingo dugu, eta jarrituko du lan egiten. Mi esker, eta eskerrik asko elkarrezketa hau iteagatik, eta hemendik eta etorkizunen berri ikustean planak hobeto juten dian. Bale, mi esker. Hau izan daena, eskerrik asko garapenerako gobernuzkanpoko erakundei bigarren kafeko kia gonbidatzeagatik, eta hurrengora arte. Entzuleoki gure esateko astirik gabe, Xabi Eneko zorionak Bilbora egindako abentura espedizio zoragarri honengatik, eta batez ere, ekarritako hausnarketa eta egoeraren eta gobernuzkanpoko erakundek egiten duten lanaren errealitatearen azterketa honengatik. Bihar ez zaituztegu hemen izango, baina datorren ostiralean bai, eta datorren astean ere bai, arkitektura giroan izango zarete, herrigintzan, ostalaritzan. Algo zazer. Berriz ere espedizio ondoaz, Goiuri? Beti, abenturetan. Entzuleok! Horrein guantze kontatzen, du? Hori da. Entzuleok, bapagoaz, guardiko amabiak dira, utziko zaituztegu, bihar goizeko 10:00 guen mentxe bueltan izango gara informazioaren txanda orain, naiz irratian zaindu asko, aio! Keep calm and bigarren kafea.